Azkue Fundazioak Talaios Kooperatibarekin elkarlanean teknologiarekin lotutako ikastaroak antolatu ditu. Edonorentzat aproposak diren doako ikastaroak izan ere, sarritan teknologiaren mundua informatikariekin bakarrik lotzen da, baina mundu guztiarentzat da erabilgarria. 4 ikastaro izango dira guztira eta lehena Ilonen 28an eta 29an izango da. Ostiralean goizez eta arratsaldez eta zapatuan goizez 12 ordu iraungo du. Burujabetza teknologikoa izango da gaia eta sareko askatasunaz eta segurtasunaz ariko dira. Zer dago gure ordenagailuen barruan? Zer da sistema eragile bat? Zer da software librea? Nola kudeatu pribatutasuna sakelako telefonoan? Zein da wifi sareen segurtasuna? Zer da odeia? Era horretako galderak egin eta guztien artean erantzungo dituzte praktika ere tartean dela. Informazio gehiagorako edo izena emateko klikatu www.azkuefundazioa.eus webgunean. Animatu teknologiaren urranditan sartzera.